nik guraso bezala hitz egingo dutoan, bi alaba dazkat eta iruditzen hau oso importantia dela neskek gertuko erreferentiak izatia, ez? Eta zentzu hortatik antolatu dugu hau. Lehen esan bezala, 10 dugu, herrian, eskolako ikasle hoi eta gurasua ohandik, eta aurrek ikusten dutenean, oihartzuar bat hor egurrian, egitazko erreferente bat sortuko zaie, ez? Eta, seguraski haietako asko, erreferentzia hoi eraman ingo dute, ez? Haiekin, urte batzuz, ojala bizitza guztirako, ezta? Bazakat, egia da, telebistan ere pixkat ibilinak, eta niri aurrak hurbiltzia besarka bat ematea, edo argazki bat ateatzea, bai herrikirol munduan, edo bai baserria programa inunien, eskenei betetzen hau pila bat. Netzako aurrak dia oso, ez dakit, bereziak, eta beraiek sentitzia Amalur erreferente bat dela, nahi izugarri betetzen hau. Bai, izugarri.